Jaun naiz, eta ditude Donostiko pisu batea, eta interesautan nola gela ikusteko. Ni hola ni nada, esan dit, pero ¿de dónde eres? Eta esan dit, yo soy marroquí. Esan dit, entonces no me interesa, ten mucha suerte. Y me ha colgado, sin explicación ninguna. Denok ez gara abiapuntu berdinetik hasten, zuria ez izatea, janskera edota azentu atzerritarra izatea, etxe bizitza duin bat lortzeko oztopoak dira gaur egun. Los jóvenes pues tenemos esa dificultad de alquilar un piso y sobre todo si eres de fuera. Arrazakeria gure gizartean errotuta dago oraindik. Alokairua lortzeko oztopoen datuak argiak dira. Nomina gehiago eskatzen dira, lan kontratu mugatuak edo mugagabeak exigitzen dira, edo pisukideen lan egoera aurkeztera behartzen da. Ez da diskriminazio mota bakarra noski, sexu orientazioa, desgaitasunak, generoa, seme-alaben presentzia, erlijioa eta klase diskriminazioa ikusteko ez dugu urruti joan behar. Egoera honetan errolden merkatu paralelo eta ilegal bat sortu da, errolden salerosketa. Kasu askotan alokatzea lortzen duten gela edo etxe bizitzetan errolda eskubidea ukatzen zaie. 5 meses y todavía no ha solucionado el problema del padrón. Ha vendido los padrones a otra gente con dinero. Es lo que creo. Errolda eskubidea, Euskadin bizi den pertsona guztien eskubidea da. Osasungintza eta hezkuntzarako oinarrizko sarbidea, erregulatzeko lehen pausua. Etxe bizitza eskubidea betetzen alda? Denontzat abiapuntu berdina dagoela pentsatzen jarraitzen duzu?